Arratsaldeon, zuek prest baldin bazaudete gu ere bai. Goizean esan dizuegu eta eguerdian ere bai. Lanean jarraitu behar dugu, Naiz eta giroak beste zerbaiterako aukera ematen dula pentsatu, lanean jarraituko dugu, baina lan egiteko modu berezia aukeratu dugu arratsalde honetarako. Merezi dugulako batetik, eta 10 urte eta gero, gutxienez, lan arratsalde lasaixiago bat izatea, ez delako txarra, eza? Horixe egingo dugu. Jarraituko dugu lanean eta jarraituko dugu euskararen lurralde osoan egiten ari diren ekimenak ezagutzen. Hemendik egingo dugu, hemendik eta handik, eta beste zenbait okitatik, esan dizuegu. Sorpresa batzuk bagenituela prestatuta arratsalde honetarako. 10. urteurrenak aukera ematen digu atzera begiratzeko, baina bereiziki aurrera begiratzeko erabili nahi dugu aukera hori. Eta bidaitxo bat proposatzen dizuegu. Lurraldez lurralde ibiliko gara, bidaia egiten. Zer egiten ari zareten kontatzea da asmoa, banan zaila zan, oso zaila, oso luze joko luke, baina aurkitu dugu modua, datorrena nolakoa izango den gutxienez usnatzen hasteko. Lurraldez lurralde ibiliko gara, baina hasi etxetik hasiko gara, lasarte horiatik hasiko gara. Aitor Unanue, hementxe dut nerekin, lasarte horiako euskera teknikaria da, zuek oso ondo ezagutzen duzue. Kaixo, atxaldean. Armairutik atera ginenekoa, alaxe esaten du, alaxe dio zure saio honetarako ipini dugun izenburuak. Esan dugu sorpresaz beteriko arratsaldea izango zala, baina hor utziko dugu. Bestelako sorpresarik ez dugu oraingoan emango. Gomendioak eta ikasitakoak gurekin partekatzeko eskatu dizugu, izan ere baietz 40 egun euskeraz ekimen horretan asko ikasi zenuten, ikasitako horrek gero bidea egin du, eta nola edo ala laburbiltzeko eskatu dizugu. Ez da erronka txikia, eta gainera esango dizut, ordu honetan, bapo, bazkaldu eta gero, kafea oraindik ez dutela zerbitzatu, lan bikoitza daukazula. Bai, ez da. Animatu, inberdikizula ere bai. Hoxe. Nire guztuan egon baino, Lana tokatzen da, Aitor, nahi desunean. Bueno, bakizu esaerak dion bezala, honek izuela janak, hobeki edanak, eta kalteik ez, zigarretzanak. Gaurkuan alare ez daukagu zigarretzaneako aukerarik, eta orduan, eutxin beharko jozue, bai, eta kalteik behintzat ez digu egingo. Orduan ez dakit nola zaudeten, baina bazkalondoko nagialdi txortatik ateatzeko, ateatzen launtzen saiatuko naiz. Bai, eta hortarako lehenengo eta behin esan nahi dizuet sorpresatxo bat ekarri zeugula. Pilarrek esan du, sorpresa bat baino gehiago daudela uste dut, baina guk lasarte horiatik bat behintzat ekarri dizuegu. Ez da ez antzerkia, ez musika, ez txiste kontakizunik, izangoa gauza fisiko bat, gero aurki eskuartian izango ez zuena, bai? Baina, banatu ez dugu musutruk banatu nahi. Baizik eta iritzitruk, bai? Orduan, nahi genuke banatu eta pixka bat eskuartean ibilitakoan, zuen iritzia jakitea, horren inguruan, bai? Oparitxo bat da. Eta orduan, banatu aurretik pixkat nundik norako azalduko izuet. 2000, Pilarrek esan ditu batzuk, baina 2016an, urrian, lasarte horian, 2000 herritar inguru, atera ziran, irten ziran armairutik, hizkuntzaren armairutik, eta baietz 40 egun euskeraz erronkan hartu zuten parte. Bai, 40 egun horiek, 6 astetan banatu genitun, eta aste bakoitzean, erronka aste bakoitzean, parte hartzen zuten ahobiziek, etorri behar zuten erronka hasi aurretik saio batea, eta ondoren beste saio batea. Beraz, aukera gendun aurrez aurreko harreman horretarako, eta hor galdetzen genien beraien harreman sare, identifikatu behar zituzten, harreman sareko solaskide batzuk, ordura arteko erabilera, eta astea pasatakoan, beste saio batean, justu erronka astean zehar izandako erabilera. Eta guk egingo gendun hori aztertu, guk hain zuzen ere, Pello Jauregik egingo zuen ikerketa. Beraz, ekintza planteatu gendun, egin gendun, eta Pellok egin zuen horren gaineko ikerketa. Eta orduan, ikerketa horren funtsetako bat, ikerketa hori argitaratuta dago, etorri naiz komertzialak bezala hemen, gauza pila batekin, eta ez egin nundikan hasi. Saldu ez dizuet ezer salduko, nahi behintzat. Orduan, ikerketa
hemen jaso gendun liburu hontan argitaratu zen, bai, liburua daukazue, bueno, batzuk agian hola paperean daukazue, bestela daukazue Lasartoriako udalaren webean, adibidez, bai, sartzen bazate, administrazio atalean, gero euskera azpi atalean, argitalpenetan, bai. Eta aldundiaren ez dakit, bai, baita ere, ez, bertsio digitala hor badezue eskura. Orduan, liburu honen funtsetako bat, ikerketan izan zanazan, erronkastea bukatutakoan, ahobizilek erabileraren gaineko datu hori betetzen zuten, alegia, erronkastean erabilera zertan aldatu zen, hoxe proposatzen bai genien, hizkuntza otxuren aldaketa bat, eta, bueno, datu kuantitatibo horiek bai zenbakitan eman ondoren, proposatzen genien kuaderno hau betetzea. Bai, hau da gogo eta kuaderno bat, guk hau bizi-bizi deitu dioguna, eta hemen lau galdera egiten zitzaizkien. Bai, lau galdera lehenengo atzan pixka bat esperientziaren inguruan, pixkat, bueno, sentipenak eta pixkat alderdi emozional hori hemen jasotzeko. Beste galdera batzan, zailtasunen ingurun. Osea, hizkuntza otxurak aldatzerakoan ze zailtasun topatu zuten, eta planteatuta zegoen kuadernoa, ahobizi batek lehenengo astekoak betetzezun, guk jasotze gendun, eta bigarren astekoari ematen genion kuaderno bera, ja aurreko astean neurri batian betetakoa, eta orduan zailtasun horiek kontatzen zizkion lehenengo abizi horrek bigarrenari. Kontuan izan zezan, bai, nik aste honetan zailtasun hau izan dut izan baldin bazuten, eta, bueno, kontuan izan dezazun. Hirugarrena zen alderdi sendoak, bai. Ze bizi zuten aste hortan, urrengo ahobizi batei gomendatzeko moduan. Eta laugarrena zen ja, esperientzia urrengo batean egiteko ea nola ikusten zuten, bai. Orduan, hau dena jasota dago liburuaren bigarren zatian dala pixkat ikerketa kualitatiboa. Bai? Eta daude 304 inguru ahobiziren testigantza jasota, sekulako altxorra izan dana, eta liburuan atalka jasota dagoena kualitatiboki, eta, bueno, holaxe gehatu zen kontua. Orduan, hainbeste hainokua irutu zitzaigun altxor hori, pentsatu gendun, liburuan ondo zeola, baina ez ginen guztua gehatu. Bai. Eta pentsatu gendun, testigantza horietatik jasotako guzti hori, ikaspen hori guztia, nolabait bueltatu egin behar geniela ahobiziei. Eskerrak emateaz gain, bueltatu iruditzen zitzaigulako pelok egindako irakurketa hortan, bazegola mamila zeola, alde batetikan, atzera begira ikusteko zer emantzun erronka horrek, bai, segurazki, ez ditut aipatuko, baina, erabileran aurrerapen bat eman zan, erabilera areagotu intzan, baina hortaz aparte, balio zezakelako urrengo erronka batzutako, bai. Hor bazegoen eduki soziolinguistiko bat, igual modu xamurragoan eta didaktikoagoan bueltatu ezkeo ahobiziei, urrengo erronka batean aprobetxatzeko moukua, bai. Eta hortik abitu ginean, eta orduan egin genduna zen, azterketa kualitatibortako bi atal nagusiak alderdi indartsuak izena duen bat, eta zailtasunak izeneko beste bat, esan gendun, hori liburu batera eraman behar dugu, bai? Eta modu xamurragoan, bueltatuko diegu ahobiziei. Hor izan dezaten, oroigarri bezala, baina baita ere izan dezaten, tresna baliabide bezala, urrengo ekimen, antzeko ekimen batean, hizkuntza otxuren aldaketari ekiteko orduan, baliabide interesgarria izan zitekelakoan. Eta orduan, hortikan atera zen, liburuxka bat. Eta liburuxka hori, hor dago, eta nik uste ja banatzen hasteko moduan, eta hauxe ezan, aipatu dizudan sorpresa hori, bai, orduan, liburuxka hori banatuko zaizu egoain, eta nik pixkat azaldu inguizuet nundik nora zehatu gendun. Eta orduan goatu, ez dala musu truk. Iritzi truk baizik, bai, orduan gero, eskertuko genizueke, zuen iritzia ematea. Orduan, hau hasteko liburuxka hau da erronka hortan parte hartu zuten ahobiziei emateko oparitxo bat, bai. Balio izan digu honek ariketa bat egiteko, eta liburuko ikerketa kualitatiboan zeon guzti hori pixkat, masiatu, eta modu erresago batean ahobiziei itzultzeko moduan egiteko ariketa egokia izan da guretzako, bai. Orduan, pixka-pixka ditxo iningo, hor banatzen aidea, ikusten dezue, liburua bezalaxe gorri-gorritxea, bai. Orduan, armairutik atera ginenekoa jarri jogu izena, eta funtsean dago liburuxkak dauzka, daude hasieran eskertza edo agur gutun pare bat,
baina gero bete-betian sartzen gea, hartzen dugu liburuko alderdi indartsuak eta zailtasunak, eta honeak hartzen ditugu, eta atalka daude sailkatuta. Eta kafeik hartu gabe, oaindiko, batzuk hartu aldezu, bai. Kopak eta eskatzeko aukeraik badago, edo nola da kontua? Ez dago gidoian sartuta behintzatez, ez? Oia norbeak ikusi bezala. Hor utzi, guaingoz, bai. Gero tratu egingoet bakarren batekin, oien. Bueno, orduan gehientsuenek baezu eskuartian. Bueno, bau da gure oparitxua, bere xumian, bueno, guri oso politia iritu zaiguna, orduan lehenengorriak gero lasaiago behiratuko jozue, eta orduan zuzenean, jun gaitezke hauesien testigantzak pasa eta esperientziaren alderdi indartsuak. Orduan, hor dauzkagu hainbat atal, liburutik ateratakoak, eta atal horietako bakoitzak ze egitura daukan? Bueno, adibidez, lehenengo hartzen badezue, da gogo lokartua esnatu dit, hau da liburuan ikerketa kualitatiboan aipatzen den erronkak sortu duen ondorioetako bat, gero hor daude ahobizien, eakutsi? Bai, hor daukat laguntzailea. Karo, lehenengo aldia da, zainuke aujar, jode. Bai, bueno, orduan, goiburu hau da, neurri handi batean liburuan bertan da ona. Askotan laburtu egin dugu eta batzutan izenburua gu geuk asmatu egin dugu, iruditzen zitzaigolako, karo, hau herritar, hau bizi arrunt batentzako produktua da eta ulertzeko moduan jartzea. Beraz, gogo lokartu esnate dut oso antzekoa da, ikerketa, liburuan olaxe antzera dator, eta erronkak lortutako ondorio emaitzetako bada. Hau bizien, ahotan, bai, emana eta testigantza gisa jasua. Hemen daude hainbat testigantza, gaiari lotuak, eta kasu hontan, bai, dago gero behien, nolabaiteko ikaspena, hortik ateratakoa, eta gure ustez, baliagarri izan daitekena, atzera begira jakina, baina baliagarri izaten daitekena eta gure ariketa hori izan da, batez ere aurrera begira balioko duelakoan hau bizi batek hizkuntza ohituren aldaketari ekiterakoan kontuan izateko alderdi bat. Guk gure artean deitze genion pilula soziolinguistikoak. Bai, hemen honen azpian da ona da herritarrari, hau bizi belarri prest izan nahi dunari, nolabait guk askotan gure artean manejatzen ditugun eduki kontzeptu soziolinguistiko batzuk modu sinpleagoan helaraztia. Eta behaiek ere pixka bat hontan sartzea. Orduan, hau da izan da pixkat guk egin dugun hurbilketa. Saiatu gea, ez dadila konplexuegi izan, baina ez dadila ere axaleko zerbait izan, baizik eta lagun dezala, eta lehen iparraletik etorri zaigun izena Genofa azala ustet, bai? Oso ondo esan du, nik enuke hobeto esango. Aipatu du beak, ekimen hauen bidez, gu proposatzen aigatzazkile herritarrei hizkuntza ohituren aldaketa bat, ez? Neurri batean edo bestean. Hor dago alduntze bat. Eta alduntzaren oinarrian dago kontzientzia hartze bat. Oinarrian edo aldi berian, nahi zuen bezala. Eta hor gertatzen dana da, edo lortu beharko litzakena da, hizkuntza ohituren aldaketa bat, orduan hor ohitura zaharrak deseraiki egin behar dira, eta ohitura berriak eraiki. Holaxe esan du, eta netzat oso ondo, hitz gutxitan esana. Eta orduan honek izan nahi du pixka bat deseraikitze, eraikitze, kontzientzia hartze hortarako pauta edo jarraibide batzuk. Esan dizuet hurbilketa bada, lehenengo saiakera bat nik uste egokila iruditzen baldin bazaizue, aurtengo erronkarako oso baliagarria izan daitekena, gero aipatuko dizuet ze asmo deun honekin, eta hobetu litekena jakina. Orduan, bigarrenean, daukazue adibidez talde sentitu gara, oso ondo ulertzen da, ez? Eta hau bizik asko aipatu du, txaparen bidez, jakina, txapak lagundu du hortan neurri handi batean, baina lasarte horiako kaletara irten, ikusi hau bizi belarri prest txapadunak, eta esan, talde baten partaide naiz, eta horrek indarra ematen dit. Eta beste hainbeste, hor daude testigantza batzuk, eta ondori horren gaineko hausnarketa bat, edo pilula soziolinguistiko edo izan daitekena. Eta holaxe, eta gero txaparena dago, eta, ez zizkizuet denak aipatuko, baina hemen dago oso ondo labur biltzen duna lehen Genofak esan duna, ez? Konturatu naiz.
Ikeragarria da, nola zenbat hau bizik aipatu duten, prozesu hontan zehar, gauza askotaz konturatu direla. Bere hizkuntza portaera, nolakoa dan, uste nuen auta hau, baina konturatu naiz, hola dala. Eta jabetu naiz gainea, aldatzekotan, hau egin beharko nukela. Bai? Eta hemen dago deseraikitze, kontzientzia hartze prozesu hori. Nik uste, neurri batean, guk honen bidez lagundu nahi genioke hau bizita belarri presteitzak. Eta lagundu nahi genieke, eta hori gero, hobetoxea aipatuko izuet, lagundu nahi genieke, honen ondoren, gero azalduko izuedan beste honen osagarri batekin, batez ere 11 egunetan zehar. Zelen aipatu dira baliabideak, eta ezin hobeak, eta nik uste ezinbestekoa diala, baina baliabide gehienak pentsatuta dauzkagu hasi aurretiko prestakuntza bat. Eta oso ondo dago, hasi aurretik prestatu ingo naiz, gero ekiteko. Baina guk uste dugu ekimenean zehar, 11 egun horietan zehar ere, beharrezkoa dela dinamizazio kontzientzia hartze zera bat. Bueno, eta holaxe dauzkazue, eta gero alderdi indartsuen ondoren dauzkazue, nola ez, zailtasunak. Hau biziek aipatutako zailtasunak ere hemen bildu ditugu. Eta beste, hainbeste, batzutan, unidade hauetako batzutan daukazue izenburua, liburuaren oso antzekoa, batzutan aldatua, laburtua. Gero hemen adibidez sartu izan dugu pixka bat izenburua ulertzen lagundu dezaken azalpentxo bat. Batzutan beharrezkoa ikusi dugu, beste batzutan ez. Hor ibili gea, bai. Homogenotasun bat eman nahi genioen, baina, pixkat lizentzia hori hartu dugu. Gero daude berriz ere testigantzak eta bukaeran pilula soziolinguistiko edo izan liteken hori. Eta holaxe, hemen dago liburuaren ikerketa kualitatibo hori guztia nolabait laburtua. Laburtua eta pentsatua 11 egun horietan zehar gero erabiltzeko. Gero azalduko izuet nola daukagun pentsatua. Eta hoixe da pixka bat liburuaren mamila edo alderdi zentrala. Eta karo, hoi pentsatzen nahi ginala alako batean esan genuen, baina karo, hau horrela usteak zerbaiten falta sumatu gendun. Ez gara, konforma errexak, ikuste zuen ez, liburu bazeatu gendun, gero liburuxka ez gendun bukatu nahi, hor azken zea hontan daukazuen bihorriko hori gabe. Iruditu zitzaigun, oaindikan sintesi alegin bat egin behar gendula, eta oaindikan errexago jarri, ekimenean zehar edo urrengo ekin batean hau bizita belarri prestek aldaketa hortan erabili izango dituzten baliabide horiek errexago ulertzeko moduan. Eta orduan deitu genien hau bizitzeko eta belarri prestatzeko gomendioak. Eta hemen oinarrian dagoena da liburuan zeona, liburutikan liburuxkara ekarri deuna, gomendio bihurtua. Orduan hor dauzkagu, merezi du probatzea, hor aipatzen dira liburuan, nolatan ahobizi askok aipatu dituzten, hasi aurretikan ja aurre iritziak, eta askotan mugatzaileak. Kostako zait, ez dakize, eta gero jabetu dira, askota asko, desustatu indiala, bai. Barkatu ez, merezi du probatzea aurre iritziak atzean utzi da zera hori. Merezi du probatzea da, justu asko kasi aurretikan zeukaten fede, eskaxamarra, eta gero behin hasitakoan jabetu zian, merezi du, baina zalantzai gabe. Hirugarrenean dago taldetasunarena, laugarrenean dago irten amairutik ekintza bera, bai beste modu batean azalduta, arroztasunetik arrotasunera daukagu hemen, eta, hitz jokua da, baina oso ondo adierazten du, arrotz sentitzetik, nik lasarte horian, testu inguru hauetan, erabilera esparru hauetan erderaz egiten dut, hau belarri prestalda, eta hau bizi, herrian bertan gertatu dira olakoak, eta saioetan kontatzen zizkiguten, arrotz sentitzetik hasi, eta azkenean, lortu dut, honekin hizkuntza otxurak aldatzea, arro sentitzera pasa bai. Elkar ulertzen dugu? Orduan zuk. Hemen dago lehen aipatu dan elebiko bizkuntzetako elkarrizketa asimetriko horiek. Kostatzen zaigu, horrek bai arrotz sentiarazte gatxula, baina posible da. Eta posible eta hain zuzen ere ekimen honek pixkat hori bultzatu nahi du, ez? Babesa, hemen taldetasunean aipatzen den babes hori, horrek errestu egiten du, bai?
Eta, bueno, zuk nahi balin baduzu nik zuri belarri prestean ez, eta esaten naizea nik zuri euskeraz egitea, naizta zuk erderaz erantzun, nik egingo eta legina euskeraz jarraitzeko, zu gustoa zaude, nire bai, pixkat hori da, jasotzen dana. Eta izan elastikoa, bueno, hau igual da pixkat guk lehen dikan genekarren zerbait, eta izan elastikoak esan nahi du, lehenera aipatu da, uste Pablo Suberbiolak aipatu dula, harreman asimetriko hauetan, batzutan, gerta daiteke harremanak, hau bizi izatea erabakitzen duenak, tira inberdio eta utzi inberdio, bai, nik euskeraz egingoet. Belarri presta gaztelania sazte zait, eta igual kontuatzeako erderaz hasi nago, bai. Eutxin behar diot. Baina euste horri ere neurrian inber da. Orduan, guk hori definitzen dugu elastiko izatearekin batera. Osea, ez da dila plastikoa bezala, teinkatze hortan, klak, hautsi, eta ja, erderara, askotan gertatzen da bezala. Baizik eta, bueno, egoerak eskatzen duan zenbaitetan erdera pasako naiz. Baina elastikoa izango naiz da berriz ere txik euskerara bueltatuko naiz. Eta, bueno, nik uste kontzeptu hauek argi izatea hasi aurretik edo ari dian bitartean, bueno, asko lagun dezaketela, bai. Dia pixka bat guk erabili izan ditugun hainbat kontzeptu eta erabaki dugunak, bueno, platzaratzea, bai. Ustez errexuler daitezkenak. Eta, bueno, bukaera da nondik hasi errazenetik, bueno, hau da nik uste oso guk behintzat barneratua eta gizarteratzen asmatzen ari geana, lehen hitzarena, lehen hitza euskeraz, eta bigarrena ere, bai, aukerak, egoerak aukera hori ematen badu. Bai. Bueno, gero galderak eta balin baituzue, baina, bueno, nik uste hau dala zuek lasai hartu, begiratu bat eman, bai. Hau ere, zintzilikatuta bertsio digitala daukazue Lasarte Oriako udalaren webean, bai. Baina, bueno, hau egin gendun, dala ere, ez ginen guztuak gehiatu. Eta hor duen esan gendun, karo, gu jarri ginen Euskaraldiari begira, karo, 2006an egin gendun erronka hori, alegina handia egin gendun, potentea izan zen, oso guztuak gehatu ginen, eta pentsatu gendun, karo, Euskaraldiak, Euskal Herri osoan, bueno, ikeragarri. Baina, karo, Lasarte horian, karo, ezin dugu lehengo gauza bera egin, bai. Eta gainea, aurreko erronkan aukera izan gendun, ahobiziekin saio horietan elkartzeko, hitz egiteko, bai, gogo eta kuadernoa gendun. Eta guain, zer ingo diegu, etorriko dia izena matea, txapa emango diegu, eta listo. 11 egun horietan horri biliko zaizkigu, bere kasa. Eta ez dakit oso paternalista gean, baina horrek alako bertigoa ematen zigun. Eta orduan pentsatu gendun, hor dauden gomendio horiek nolabaite fitxa didaktiko batean biltzea. Eta fitxa didaktiko hori da hor daukazuena bukaeran, eta izena eman diogu ahobizia puntuz puntu, edo beste fitxa bat dago belarri presta puntuz puntu, eta orduan dira hor dauden gomendioak, honea ekarrita, eta orduan egun bakoitzeko gomendio bat, gomendio horrek gero ekartzen du galdera edo proposamen bat, eta horren atzetik gogoeta egiteko proposamen bat. Orduan, aldik eta sinpleen egin dugu, baina lehen esan dizu dana, gauza ez da dila izan txapa jantzi, eta, bale, listo, kanpaina batian gaude, ez. Honek eskatzen du kontzientzia hartze puntu bat, eta orduan zehatik ez, fitxa hau eduki dezala, hau biziak eta belarri prestak, etxian, mai gainean, eta egunero, hasi aurretik, bueno, begiratu bat ematen dio, gomendio irakurtzen du, eta egiten zaio galdera bat, berak bere buruari egiteko, edo eskatzen zaio egun hortako portaerari erreparatzeko, klabe horietan, bai, elebiko elkarrizketa, aurre iritziak, elastikoa izan, bai, bakoitzak bere esperientzia horretan erreparatu eta aplikatu edo ez egin dezan, eta batzutan egunaren bukaeran, egunean zer egin duen erreparatze horren inguruko gogoetatxo bat. Hau hasieran pentsatu gendun, hemen utzita geneuzkan utxune batzuk idazteko. Posible da. Karo, gu gentozen kuadernotikan, eta karo, kuadernoan dena ondo idatzita utzi ziguten, eta, karo, 340, hau biziren testigantzak orduan esan gendun, igual eskatuko jau zeu idazteko. Baina, bueno, orduan azkenean bertsio desberdinak izan ditzake. Erabaki dugu hori kentzea eta gogo eta mailan uztea, bakoitzak bere etxean, bere buruarekin egin dezala gogo eta hori, baina daukazu egunez egun, gomendio bat, galdera edo proposamen bat, eta gogoetarako, txak! Bai, eta hasieran puntua jartzen diegu egunerokoari. Bai. Orduan,
etortzen da hobizia, izena ematen du, txapa jasotzen du, eta aukera bat da, bueno, hau banatzea. Bai? Eta hemen daude azalpenak, zertarako dan, zer egin behar duen. Hau ekarri nahi genizuen, hola, behintzat formatu alde txikun xamar, baina, bueno, zirriborrua da, hobetu egin liteke. Eta, baina ikusi ditugu, bueno, eta hoxe planteatu nahi nizuen, eta musutruk, iritzitruk, pixkat hortzik zikoa, guain zuen txanda izangoa, nahi ja abal lehortzen hasi zaiteta. Orduan, kontua da, posible da aukera ezberdina daude. Guk hau ematen diegu, lasarte horian egiteko asmoa dugu. Hau edo oso antzeko zerbait. Osea, hau biziak eta belarriprestak izena eman txapartu eta jun ordez, bueno, bentsat honekin jun daitezela. Honek gainera izan dezake eta pentsatu deu, hontaz aparte, pues egunero, ez dakit gu aplikazio bat sortzera iritsiko gean, baina WhatsApp bidez bestela ere egunero iritsiko litzaioke hauxe bea, gogoraraziz egunero horretarako, txak, proposamena. Eta orduan, hau bizia edo belarripresta, 11 egunetan zehar, egun bakoitzean, ting, puntua jartzen zaio. Bai? Gero, bakoitzak, baina, bentsat puntua, eta ez da dila hor galdua geratu, bai. Beste aukera bada, eta hortarako ekarri dugu materiala eta oparia, karo, hau ez dakit, beste herri batzutan, nahi izan ezkeo, erabildezakezue. Eta hirugarren aukera da, eta nik ikusi dut, lehen Pablo Suberbiolak Zabalak ikerketa aipatu digunean, ekimenaren euskaraldiaren ikerketa, pues bueno, ikerketarekin ere lotua jun liteke. Osea, ikerketan galdetzea, ikerketa da, pues guk egin genuen erronka horren oso antzekoa, ez? Hasierako galdeketa erabileran, astea, bigarren galdeketa, 3 hilabetera beste galdeketa bat, eta agian galdeketa horietako batean, hasierakoan honi guk gure bertsioan dauzka A eguna, azaroaren 23 baino lehen hemen kenduta dago, A eguna dala aurreko eguna. Eta hor pentsatu genuen, planteatzen ari diran ikerketa horrekin, igual batera iritsiko balitzaio hau bizita belarripres bakoitzari EPP batean egunero, ping, hause, holako proposamen bat. Eta gero izango luke H eguna edo urrengo eguna. Ekimena bukatutakoan, 11 egunak pasatakoan, urrengo egunean bidaliko diote galdetegia eta galdetegiarin batera, bueno. Ez dakit, orduan hor daukat lankide Iñaki, agian ez dakit zeo zer hor erdipurdi utzidean, baina bueno, hemen nik uste esan beharrekoak esan ditu dala, zuek behiratu lasaiago, baina jakin nahi nuke, bueno, nola ikusten dezuen, erabilgarria, hobetu liteken, zaila ote dan, hau bizita belarri presteko lako zeo zer izatea, bueno, baina da, argi daki, lehen ja bukatzeko, baliabideak daude, hasi aurretik emango zaizkienak. Formazio, sensibilizazio, bai, motivazio saioak. Aldez aurretik prestatuta egon daitezke, eta proposamen hau dijoa pixkat, ekimenean zehar, 11 egun horietan zehar, jarraitu pixka bat dinamizazio, kontzientzia hartze, eta hauek dia pauta edo oso jarraibide zehatzak. Eta saiatu gea, erraxak izan daitezela. Erraxak, baina, bai, puntu bat gorago, herritarra pixka bat, alduntzen, kontzientzia hartzen az dadin. Hoxe da, dena. Orduan, zango idazu da, ber.